Bazeinen herri bat oso txikia eta oso pozik bizi ziren, baina arrazoi beteta zegoen, eta emakumea joan zen esate alkateari seguz beteta zegoela herria. Alkate jauna, herria seguz beteta dago, zer egingo dugu? Txirulariari deituko diot eta hemendik eramango ditu xagoak. Bale. Txirulari jauna, etorri. Zer, alkate jauna? Xagoak botatzen ditunak hemendik txanpon emango diot. Bale, nik egingo dut. Xagoak ditu. Eta lehenengo txirularia joan zen alkatearengana diru askatzea. Kaixo alkate jauna, xagoak errekara eraman ditu. Orain, txanpon eman behar dizkiatu. Ez, txanpon gehiago dira, 10 emango dizkizut. Ja, baina hori ez da zu esandakoa. Zuzendakoa txanpon da. 10 emango dizkizu. Ba, ikusiko duzu. Hala, musika polita. Ze ondo jotzen dugu. Hala, txindula. Loko atera ziretia. Guazen. Daude gure zemeak. Amelin txirulariari deituko diot bera jakin dut. Amelin txirularia! Zer? Ekartzen badiazu umeak txanpon emango dizkizu. Bale, orain ekarriko ditu. Eta herria arratoirik gabe gelditu zen. Oso pozik bizi ziren.